Adimen artifiziala Gernika Lumora iritsiko da negozio txikiak eraldatzeko lanbide ekimenak eta eraldaketa lehiakorreko sozietateak. Digitalizazio ibilbide bat prestatzen ari dira Euskal Autonomo eta mikroenpresentzako tailer praktikoekin eta aholkularitza personalizatuagaz. Adimen artifizialak urruneko teknologia izateari itxiko deutxo eta enpresaren egunerokotasunaren aliatu bihurtuko da. Gernika Lumoko lanbide ekimenak zentroak Eusko Jaurlaritzaren enpresa garapenerako agentziagaz lankidetzan, bultzatu zure negozioa adimen artifizialagaz programa jarriko dau abian laster. Prestakuntza ibilbide hori Euskadiko autonomoei eta mikroenpresei trantsizio digitalean laguntzeko diseinatu dala jakinarazi dabe Gernika Lumoko udaletik. Proiektuak talde txikientzako prestakuntza, tailer erakusle eta praktikoak zein aholkularitza teknologiko pertsonalizatua uztartuko dauz. Enpresa txikiei eguneroko kudeaketan modu erabilgarri eta seguruan txertatzen laguntzeko. Gainera, digitalizazio proiektuetarako laguntzak eta diru laguntzak bilatzeko laguntza eskainiko dau programa honek. Jon Lejarragak ekonomia sustapeneko zinegotziak ekimenaren garrantzia azpimarratu dau. Autonomoek eta mikroenpresek lehen lortu ezinak ziruditen tresnak eskura izatea nahi dabiela esanez. Tailer horrekaz, adimen artifiziala modu praktikoan aplikau ahal izango dabela azaldu dau, prozesuak hobetu ahal izango dituztela eta gero eta digitalagoa da merkatuan eraginkortasun handiagaz lehiatu ahal izango direla. Tailerrak lanbide ekimenaken izango da, Alondiga kalean, Segarrenean, Gernika Lumon. Urritik abendura egingo dira eta goizeko 10:00 eguerdiko ordu batetara izango da. Urriaren 22an lortu zure bezeroak iagaz saioa emongo da, adimen artifiziala web presentzia eta marketing estrategiako hobetzeko zelan aprobetxau aztertzeko. Azaroaren 12an atasak automatizetan ditu eta akatzak ezabatzen ditu iagaz fenomenoa izango da tailer gisa. Tailer horrek prozesuak simplifikatzeko eta denbora aurrezteko moduak erakutsiko dituela esan dabe, laguntzaile virtualekin eta automatizazioko tresnakaz. Azkenik, abenduaren 10an aztertu zure eskaerak eta proiektuak iagaz, jardunaldiak egingo dira. Adimen artifiziala erabiltzen irakatsiko du honek, datuak interpretatzeko, kudeaketa optimizatzeko eta enpresen erabakiak hartzea errazteko. Programak teknikari espezializauak izango dauz, zalantzak zuzenean enpresa parte hartzaile bakotzaren instalazioetan argituko dabez, eta ekimenaren ikuspegi praktikoa indartuko dabe. Lanbide ekimenakek, horrez gain, nabarmendu dau, ibilbideak digitalizaziorako sarbidea demokratizatzea albideratuko dauala, adimen artifiziala euskal produkzio sarearen bihotza osotzen daben, eta autonomoen gana hurbilduz.